Atzo ospatu zen Beasaingo kirolsarien gala Igartza jauregian. Udalaren esanetan, modu batera edo bestera 2022an Beasainen kirol alorreko jarduera bultzatzen, sustatzen edo emaitzetan nabarmendu diren pertsonen eta erakundeen aipamen berezia egitea eta aitortza eta eskerrona adieraztea du helburu galak. Kirol jardunaldiaren edo ekitaldiaren saria, Elena Arrizek, Beasaingo udaleko herritarrak batzordeburuak emango du. Eta hemen aipatu, kirolak ez duela adinik, lehen alkateak aipatu du, eta bereziki mendizaletasuna elkartuta, Goierriko mendizale veteranoen taldea sortu zen 2009an. Gaur egun 100 mendizaletik gora osatzen dute taldea. Jarduera fisikoa bizio ohituratzat hartuta, zahartze aktiboa eta osasungarria izatea da talde honen helburu nagusia. Jarduera fisikoaz eta emozionalaz gain, kohesio soziala ere lantzen dute. Taldeak badu beste helburu bat ere, Euskal Herria ezagutzea. Otsailetik uztailera eta irailetik azarora, ibilaldi bat antolatzen dute astero Euskal Herriko txokoren bat ezagutzeko. Mila esker, udaletxei, sari honengatik, eta guk hola zeintzuko dugu, mendian zehar disfrutatzen. Bai esan, sari hau talde osoan adala, gure taldea sortu zen 2008an, 17 lagunekin, eta gaurko egunean 156 lagun uste gara. Así que, jubilatu guztiei animatzen dugu, mendia etortzea gurekin, eta animo, eskerrik asko. Urteko kirol jardunaldia Goierriko mendizale veteranoek irabazi zuten. 2009an sortu eta handitzen jarraitzen duena. Poliki, 12 urte hauetan, 150 iritsi gara, Goierri guztiko, herri guztietako jendea da. Hemendik animatzen ditut, jubilatzen diren guztiak eta gurekin etortzeko, ze horrela Euskal Herria ezagutzeko oso bide polite da. Hasieratkoa izan da hemen jarraitzea ohore bat netzako. Ia urte gaurra jotzen era, geroz eta astuna baitzen da jarraitzea, baina indarrak laguntzen duen bitarte hemen jarraituko dugu.